Kaixo egunon. Lauze atasean feedbacka ikusiko dugu. Kontuan izan, lauze atasean bia egin genuen oinarrizko edukiaren ebaluazioa aztertu dugula. Ebaluazioa egin ostean, ikasleei gure feedbacka nola basatzen diegun aztertuko dugu. Lehenik eta behin, ebaluazioa kontuan izan Edepuzel plataforman egin dugula. Edukia bideo formatuan geneukan, 10 galdera txertatu dizkiogu eta hemen egin dugu ebaluaketa. Feedbackik ezin dugu Edepuzeletik bidali, ez da alain herramienta egokia. Beraz, Edepuzelek Classroomekin duen kompatibilitatea erabilita, kontuan izan, hemen daukagula ikasgelako lanean, txertatu eta lan hori. Eta kalifikazioak egin. Beraz, feedbacka egiteko garaian, aktibitate horretara joan, eta hemen egingo genuke feedbacka. Aukera ematen dugu iruzkin pribatuak egiteko. Oso lan egokia egin duzu. Adibidez. Ados, ikus ditzagun egin dugun feedbacken bat. Kasu honetan, ikus dezakegu lan Nodarred formazio herramientaren lan batean, nola bidali zaion ikasleari bere lanaren egitekoaren feedback bat. Zer hobetu behar duen jakiteko. Feedbackak digitalki egiteak abantaila nagusi bat ekartzen dugu. Feedback hau digitalki gordea geratzen da. Eta ikasleak edozein momentutan irakur dezake eta bere atasak aurrera eraman. Jartzen dizkion egitekoak egin. Ondoren, feedback hauek guretzat ere gordeta geratzen dira ikaslearen jarraipena egiteko garaian. Eskerrik asko.